zer modu zaude, Kaixo, Mikel. guapísima, ongi. Zer da, Bitu, oso bitu. ondo. Guane Eta lan zu, talan, prest? bolloak eta denak hemen txaude inak. Dana listo, Bakarra sartzeko. falta zaigu gu biok hitz egitea. Perfecto. Etorriko zeunea? Venga, betorri honea, idoia. Noski bai. Goxoki gozotegia. Izena Bai. aproposa da. Gozoak, goxoak, nor pentsatu zuen izen hori? Nire gurasok. Zure guraso. Bai. Beraiek hasi altziren goxoki gozotegi honetan, Beraiek, bai. ze urtetan edo? 81ean ireki zuen beraiek negozioa. 81ean urte pila bat pasa dira, berroi gehiago. Bai. Non dago sekretua hainbeste urtetan hau irekita mantentzeko? Ba, ez dakit. Ez dakizu? Nik uste lana betiko kafeteri badanen inguruko jende asko etortzea azkenen konfiantza bat iteala nik uste bertako kien. Orduan bat azkenen familia bat bihurtzea, no? Bai behaiek eta bai gu behaientzako danak, ez dakit. Bai. Eske pentsatzen dut gaina etortzen diren guztiak egunero jende berdintxu izango da. Bai. Zuk esan duzun bezala azkenen familia bat da. Denok ezagutzen zeate. Bai, danok dakigu zen nahi deun, zer ez deun nahi, zer gustatzen zaigun, zer zaigun gustatzen. Aizu, Idoia, ni badakit hemen, hombre, Orion jende ezagun asko dago. Denak pasa direla hemendik. Nadeta Agirre. Arraunlariak ere etortzen dira. Julen Alonso abeslaria, gure aurkezlea. Hori. Zein gehiago etortzen dira. El Zapatak ire ondoan ibili da, ez dakit etorri dira. Baina baina lasai etorriko hau da. ikuste honen, laizter. Etorriko da. Zeintzu gehiago etortzen Idoia dira? Etxeberria errejadetzailea. Idoia Etxeberriarri jasotzailea. Zerbait berezi ematen duzuzuk hemen, Idoia. Bai. Eta ni enteratuko naiz. Eta badakizu nola enteratuko naizen? Ba, gustatuko litzaidake zu niri zerbait berezia prestatzera. Gozari on bat. Prestatuko didazu bai. Noski baietz. Eseriko naiz eta nik Zu eserita nik atera. zune duzun atea. Venga, eseriko naiz, bale? Idoia, zer da? Indarrak hartzeko, egun ondo hasteko. Osos, Maria eta Joses. Gauden ez dakit bukatuko duan, bai? Seguru bai. Indar hartzeko. Seguru bai. Zen, Mikel, goxua zeon, eta duda zen neukan, dana bukatuko tezen duen. Dana bukatu dut, zapetitua, Bakabe, sostena barren Hala, honeola gustatzen zait, zerak beti ekarri. Maravilla. Kaleno, jardun geha famotoz da zitzeiten, Bai. eta bira, hor kanpoan asierrak azu, egunero etortzean kliente bat. Gozategi. Bai, bea, Beraren menu, bea, hotxe bea, dago. hortxe kanpon. Etxe zinporta ez da Idoia. Bueno, gaurkoz barkatzea izute, baina urrunaren berriz, Bai. Venga ba, ondo Zegona, izan. boa. Asier, eskerrik asko. Agur! Haudeka, gizona, egun hona, Asier. Egun hon. Erki bizia izi, erkiago hemen. Jesus, hau duk. Egun hondi astea gizona. Egunera etortzen nahi ez. Egunero, bai. Nik normalen hola gozatzen duk, Gustatzen zaik horrela pixka bat. Gustatzen izate hemen da eguna ondo hasteko Hori egia da, momentua, ez da? importantena. Bai. Eta hi posible bada, zumua, ire ogilla, ire kroasana. Goxoki gozotegiak merezialik nire kalitatezko seilua. Nik uste bat ematek mezi baldin mau, goxoki dela. Kategoria! Oire, goxoki gozotegiak lortu du nire kalitatezko seilua. Asierrek esaten du baita ere, cuidao!